Ongi etorriak bazen behin saiora gaurik hoberena beldurra pasatzeko. Arimen gaua edo gau beltza. Prest zaude gurekin pasatzeko, hemen gure liburuak kontatuko digun ipuina. Gaur kantzonzillo beldurgarriak. Prest zaude? Bagoaz. Historio hau Jasperreri gertatu zitzaion. Jasper kantzonzillo batzuk erostera joan zen. Beti erabiltzen zituen txuriak. Baina egun horretan kantzonzillo beldurgarriak topatu zituen. Berde dizdiratsuak zirenak. Amatxo, erosi kantzontzilloek. Jasper, baina agian beldurtuko zara. Amatxo, nagusia naiz ja, Ez naiz edo zer gauzagatik beldurtzen. Ondo da, Jasper. Kantzontzillo beldurgarriak erosiko dizkizut. Eta holan pospozik Jasperrek bere etxera kantzontzillo beldurgarriak eraman zituen. Etxera heldu, afaria jan, eta ohera sartu baino lehen kantzontzilloak aldatu zituen. Txuri-txuriak kendu eta kantzontzillo beldurgarriak jantzi zituen. Berde dizdiratsuak, aurpegi maltzurrarekin. Hortze, Jasperrek jantzi eta ohera sartu zen. Ohean zegoela, beldurgarriak zirela konturatu zen. Dizdira leku guztietan ikusten zen. Gela osoa berdetzen zuen. Ai ama, esan zuen Jasperrek. Ai ama, holan, ezin izango naz, lokartu, begiak zarratuko ditut. Begiak zarratu, baina berde dizdiratsua antze jarraitzen zuen, dena betetzen. Burua mantaren azpian sartu, baina berdea oraindik ikusten zuen. Aurpegia estali eta berde dizdiratsua antze zegoen. Jasperrek ezin zuen lorik egin, beraz ez zuen zalantzarik izan. Kantzontzillo berde dizdiratsuak kendu, txuriak jantzi eta kantzontzilloak arropa zikinarekin hor bebean azpian sartu egin zuen. Ohean sartu eta gau hartan hurrengo goizean esnatu zenean, ezin zuen sinistu bere gorputzean jarrita, kantzontzillo berde dizdiratsu maltsurrak antze zeuden, beraren gorputzari itzatzia. Aizue, kantzontzilloak kendu eta kutxa baten barruan sartu, postontzian sartu eta txinara bidali zituen. Eta bera pospozik eskolara joan zan. Eskolara bueltatu zenean, bapatean, kas. Zeozer atean jo zuen. Jasperrek atea zabaldu eta bere kutxa han zegoen. Kantzontzillo berde dizdiratsu maltzurrekin. Txinatik etorriak. Oi, ama, zer egingo dut
kantxontxillo beldurgarri hauekin? Badakit. Bere amaren hartasirik oberenak hartu eta kris, kras, krus, kris, kras, kris, kras, kris, kras, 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 kras. Moztu egin zituen. Zati txikiak egiten. Eta askaria joatera joan zen, baina handik gutxira. Soinu beldurgarria etorri zen bere gelako kajoitik. Ze izango ote dau? Ia, zabaltzera noa. Kajoia zabaldu eta... Antxe zeuden kantxontxillo berde dizdiratzu beldurgarriak borrezka! Hemen nago berriro ere! Jasperrek etzekien zer egin, horrezegaitik. Kantxontxilloak hartu, kaskoa ipini, bizikletan montatu eta mendira joan zen. Mendi urrun batera. Antze, zulo bat egin zuen. Zist, zast, zist, zast, zist, zast, zist, zast. Zulo sakona egin zuen. Bere buru gainetik bebai zegoena. Han barruan sartu, kantxontxillo berde dizdiratsuak eta beldurgarriak han utzi, eta gero estali egin zuen. Zi, za, zi, za, zi, za, zi, za. Ondo estali zuenean, etxera bueltatu zen. Posposik, kantxontxillo beldurgarriarik gabe. Orain bai, lo egingo zuen. Orduan, ohera sartu eta argia amatatu zuen. Pum! Orain bai, iluna zegoen. Etzen ezer ere ez ikusten. Eta Jasper beldurtu egin zen. Erabat, ai ama, ai, holan ilunpean nik ezin dut lorik egin, ha! Eta argia piztu zuen berriro ere. Bere kaskoa ipini eta bizikleta gainean montatu zen. Ziz, zaz, ziz, zaz, ziz, zaz, ziz, zaz. Mendiraino joan zen berriro ere. Eta zuloa zegoen tokian, tum, zaz, ziz, zaz, ziz, zaz, ziz, zaz. Berriro ere zulo sakona egin eta antze topatu zituen. Bere kantxontzillo berde eta dizdiratzu beldurgarriak. Etxera bueltatu eta argi zeukan zer egin behar zuen. Bere kantxontzillo berde beldurgarriak antze horman ipini zituen. Handik aurrera ez zuen ere beldur gehiagorik eukingo. Ze handik aurrera lo egiteko kantxontzillo berde beldurgarriak argia emango zion. Eta handik aurrera primeran egin zuen lo. Jasper Lastana, nahi duzu argia piztea? Ez amatxo, nagusia naiz, eta ja ez naiz, ezerren beldur. Eta zu, nagusia zara, ala beldurrezka kastu zara ipuin honegaz. Aizu, hemen bazen behin ipuinekin pentsatzen dugu, ondo pasatu duzula eta hurrengora arte, agur esaten dizugu. Agur!
Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.